Ni Leire Bilbao deitzen-naiz, 1978an jaio nintzen Ondarroan eta 2 poema liburu ditut, Ezkatak eta Eskaner. Idazten gaztetxotan hasiko nintzen, herriko lehiaketa baterako, Agustin Zubiri Garai lehiaketan parte hartzeko, ipuin bat eskatu ziguten ikastolatik eta harako, suposatzen dut, bai, 14 urte izango nituen. Gero poesia, institutu garaian, 16 bat urterekin. Irakurtzen nuenetik idatziko nuela pentsatzen dut. Eta baita ere, norberak bizi zuenetik, eta gazte batek izan dezaken irudimen eta fantasia guztiarekin. Lehenengo irakurketetan, poesia zalea naizen heinean, niretzat deskubrimentu itzela izan zen Joseba Sarrenaindia. Ezkatak, bere izenburuak esaten duen bezala, arrainen eskatez blai dago, hau da, badu itsasoa, paisaia bezala, baina bertan aipatzen diren eskatak ez dira bakarrik arrainenak, baita gizaki onak ere, hau da, guri ere azala jausten zaigunean eskatetan erortzen zaigulako. Oharkabe, hainbat eskanerretatik pasatzen gara gure bizimoduan, izan daiteke ospitaletako eskanerretatik, baina baita ere aeroportuetakoetatik eta ofizinetan dauzkagun eskanerretatik, edo bestela esan ere hirugarren pertsonen begiraetatik. Beraz, eskaner bat pasatu nahi nion poesiari. Zer eskaini nahi? Norbere ikuspuntutik eta begiradatik kontatzen ditu kontuak, eta irakurlearen begiradarekin gurutzatu ezkero, eta norbere ikuspuntuak berarekin, ikuspuntuak eta ikusmoldeak berarekin bat egin ezkero, izkiak eta begiak gurutzatzen diren momentu horri. Hori eskaintzen badiot, nahikoa eta pozik. Poema liburuetako irakurleak, ez da? Nik uste poesia zaleo garenok poesia anitz irakurtzen dugula eta poesia gosea izaten dugula, beraz autore asko irakurtzen ditugula, beraz poesia irakurle orokorrak. Niretzat poesia gosea da, niretzat poesia begirada bat da, niretzat poesia artea da, eta gauzak irauli eta bestera batera esateko modua da. Nik uste literatura oro har ia beti dela gehienetan fikzioa, ez? Eta norbere galbaetik pasatzen duzunean, egiatik beste du gezurretik, asmatutakotik, imaginatutakotik, oroitutakotik edo desio izan duzunetik. Beraz, poesiak intimitasun horrek edo dena delakoak ez nau beldurtzen. Poesia izan behar da norbere errepublika librea nahi dena esan eta nahi dena idaztekoa. Lehen pertsonan idatzi izan dut asko, baditut 3. pertsonan idatzitako poemak ere, baina Fernando Pessoak ere hainbeste pertsonaia zituen, denok ditu hainbeste aurpegi, borreroak bezala, bide batez. Beldurrik ez izatea, eta hori da gehien kostatzen dena, ez da? Beldurrik gabe eta libre idaztea, eta hori lortzen denean noski hori da gehien asetzen nagoena. Nire helburua berez bidea da. Bide horretan idazten ari naizenean, zerbait kontatu nahi dudanean, orduan sentitzen naiz gustoren, pozen, bizien, eta hori da nire helburua. Gero ja, liburua hor dagoenean, hor geratzen da, paperean, baina idazteko prozesu horretan, prozesu sortzaile
horretan sentitzen duzun hori da ederra, ezta? Norbere burua harritzeko, norbere burua leku batera edo bestera eramateko muga hori eta indar hori. Berez niretzat bidea da helburua. Eta ibiltzean ibiltzea. Nik aitortzen dizut iruditan pentsatzen dut. Orduan askotan irudi bat izaten da nire hasiera eta horri lotzen atzaio. Irudi horren atzean egoten delako esan nahi dudan hori. Irakurtzeak ematen digu askatasuna. Norbere buruarekin egoteko une bat, plazera eta mundu paraleloak daudela konprobatzea. Bat baino gehiago, asko daude gomendagarriak eta poesia sari garenez, Mirena Gurmea beren bitxa eskuetan edo azalaren kodea. Bai, beti ari gara idazten eta beti idatzi nahiko genuke gehiago. Eskatak liburuko poema bat irakurriko dut. Bere izenburua da Ez dut nahi. Ez dut lurperatuko nauena berririk nahi. Izan nahi genuena, ahora ekarriko didanik. Ez dut nekatuko nauen maitasunik nahi. Lepora igoko zaidanik, mendeku hartzeko ezpada. Ez dut babestuko nauen amarik nahi. Alboan izango ezpadut, denbora badoanean. Ez aberri, ez maitasun, ez amarik, ezpadut, nora itzuliko naiz. Eskaner liburuko poema bat, azken finean du izenburutzat. Azken finean, gauza gutxi dira ezinbestekoak. Abisatu gabe datorren euria bezala. Espero ez duzun ur zikin hori, zure memoriaren zuloetatik sartzen. Gauza gutxi direlako ezinbestekoak azken finean. Ametsak ere aitzakia bat besterik ez. Inoiz izango ez garen hori, izango ez garela onartzeko. Ezinbestekoak gauza gutxi direlako azken finean, mina bezala, bizirik gaudela oroitarazteko, ez direlako gauza bera mina eta samina, naiz eta biek min eman. Gauza gutxi dira azken finean ezinbestekoak. Azalaren lehen mintzean gordetako beldurra bezala, begiak zabalik edukitzea edo salbatuko garela pentsatzea.